Taulan, orduko kilometrotan adierazitako abiaduren eta orduko milatan adierazitakoen arteko lotura ageri da. Adierazi grafikoki. Hau da, taula honetan, lehenbiziko lerroan azaltzen da abiadura kilometro ordutan, ikusten duzuen bezala, eta bigarren lerroan mila orduko. Taula honetan oinarrituz grafikoki adieraziko dugu. Kokatzen dugu I ardatza eta X ardatza. X ardatzean jarriko dut kilometro orduko eta Y ardatzan mila orduko. Ordenatu ardatzean kokatuko ditut 10, 20, 30, 40, hemen ere eskala jarriko eta 10naka, 10, 20, 30, 40, 50, ez ditu puntu guztiak irudikatuko, lehenbiziko baizik. Kokatu behar dut, X ardatzean, 16,1. Gutxi gora bera, 10 eta 20 artean, gutxi gora bera, hartzen dut balio bat, eta honi dagokiona da 10, beraz, izango litzateke horrelako puntu bat. Horrengo puntua X ardatzean da 32,2, ikusten duzu ez zaila dela ondo irudikatzea, dagokio 20. Bueno, hor nun bait. 48,3, 50etik gertu, 30, bueno, uste antzematen dela, nola dan funtzio hau. Bueno, gutxi gora bera, horrelako zuzen bat izango da. Hau izango litzateke, taulatik abiatuta funtzionen adierazpen grafikoa. Eskatzen digute ere, idazteko orduko kilometroko abiadura eta orduko milako abiadura lotzen dituen adierazpen algebraikoa. Beraz, eskatzen digute erlazioa, ze erlazioa dago aldagai askea eta menpeko aldagaiaren artean, edo nola pasatzen da goiko larrotik beko larrora. Abiadura 1000 ordutan deituko diogu I, eta abiadura kilometro ordutan deituko diogu X. Konturatzen bazeate, X-tik abiatuta ira pasatzeko, I lortzeko egin behar dugu, berdin, I da beti X zati 1,71. Ikusten da errex lehenbiziko hontan. I 10 lortzeko egin behar da 16,1, hau da X zati 1,71. 20 lortzeko egin behar da 32,2 zati 1,71. Egiten baezue 48,3 zati 1,71 lortuko dezue 30. 74,4 zati 1,71 da 40.
80,5 zati 1,61 da 50, eta abar. GeoGebraren bitartez irudikatuko dugu funtzio hau konprobatzeko horrelako zerbait dela. Betiko modun, irudikatzen dugu funtzioa i berdin, kasu honetan, da x zati 1,61. Eta ikusten duzu gutxi gora bera, bueno, leheno ateratako funtzioa dela.